Simon. Egunon. Egunon. Jesus, neska. Ze dultzaina klase daukezu estarri hortan. Lasai, estresatu gabe. Ne? Elizabete, honek gaizki behitzen diu, Ha, inbidia da, fijo. Inbidia zerena, Erretako hile horrena, edo aurpegi horrena, belarri horrena, bueno, edo bibote horrena, favorez, Aizu, nahi bazonekin sartu, baina ade utzi pakean, Bale, bale, Elizabete, lasai, eskarrik asko beti oso ondo zaintzen nazu. Ez da ze. Bueno, eta zu zer, zer nahi duzu? Inspekziotik bidali naute. Zuek kontrolatzera. Esan digute desastre hutsak zaretela. Eta eskandalo bukatu da. Eta itzagin eri errespetuz. Hoi ez da gure lana. Bihar goizean behatzitan puntu-puntuan hemen egongo naiz. Eta dena bihar den bezala nahi dut. Txukun. Bestela kalera zoazte. Ze? Kalea hau atzela? Elizabete, nik oin ezin den lanik gabe gelditu. Oin ze hozien jogurtera berri eta amaika plazo, falta zaizkit patzeko. Amaika plazo? Bai. Baina zenbat ordaintzen zu bat plazoko? Hiru euro. Hiru euro hilean? Hilean, non, non! Hilabetean, ade, hilabetean. Ba, esan ondo, Elizabete, esan ondo. Bueno, hain zein behar dugu. Zu lasai, kenduko dizkiogu horri hona etortzeko goguak. Txitxetak, beretakian? Bai, Elizabete, nirri osan hau. Lasai, duedi, bali un bat. Bueno, itzein dakoa, Bale? Hor datu, hor datu, hor datu! Aizu, egun non guapa, ze dotore zauden gaur! Aizu, aurki hau zureta prestatu dugu, etorri, etorri, lasai. Aizu, Elizabete, honek goenkaleko Alizia nantza ez aldauke. Guai, Alizia hori guapa da, Oso, oso. Pasa, pasa! Torri, torri, zure etxean bezala, Pasa, Baina zer da hau? Markatu, ezke, zile haueko zo zarrak dieta ez dio zo komodo. Lehen ezo infusio bat, pixkat urdurik, beste zaitu. Bai, bai, honen ingo ditzen bat bero hartzea. Bai, hartu. Jostu, neska gaino nalda, hori exagera. Ez zer zerri nahi zela, hombre! Ja, ezke nahi bero hartzea gustatzen zait, katarron gati da. Nire bai, sinopsitizekin ibiltzen nahi zta goizero frenadol bero hartzea. Zaita hori? Ai, barkatu, gaur goizean babarruna gozaldu itut. Lanik kantin baloko zoizoa. Bueno, neskak, a ber, hemen eoteko pixkat zinak izaten ikasi behar dut, ez da posible, Hoi ez da gure lana! Bueno, ba nahikoa da. Horrein bertan noa, informea eramatera. Txoi, baina informea eman aurretik grapatu beharko duzu, Bueno, bade. Hala, jarri, lagundu, jarri hortxe eskua. Oso ondo, abe, utzi, momentu bat, listo, tak! Zabe hartzaio, berriz honea etortzea.